Ikus-entzunezko honek, euskararen historiaz eta gaur egungo egoeraz hitz egiten du. Dena 10 minututan, dena 10 ideiatan. Gai honetan jantzita ez daudenentzat pentsatua, baina adituentzat ere atsegina. Adi egon, ikus-entzunezkoak galderak egingo ditu, ez egon ilargian. Euskara, Europako hego-mendebalean 600.000 hiztun dituen hizkuntza. Euskara, Europako hego-mendebalean 600.000 hiztun duen hizkuntza da, Frantzia eta Espainiaren artean, Pirinioetako mendebalean. Ez da Euskal Herriko hizkuntza bakarra, gaztelaniak hegoaldean eta frantsesak iparraldean laguntzen dute. Egun, lurralde honetako bizilagunen ia 25% euskaraz hitz egiten du. Hizkuntza bitxia eta jatorri ez ezagunekoa. Euskara, milaka urtez hitz egin da lurralde honetan. Euskara, inguratzen duten hizkuntzak ez bezalakoa da, eta antza, ez dauka aide ezagunik munduko beste hizkuntzen artean. Euskara, gizateriaren lehenengo hizkuntza izan zela defendatu da inolako oinarri zientifikorik gabe. Erdi Aroan jada, bere jatorri biblikoa proposatu zen, Babel godorrean jaio zela, eta Tubalek, Noe ospetsuaren bilobak, handik Kaukaso eta Iberiar penintsularaino eraman zuela esanez. Denbora luzez, euskara, erromatar garai arte Espainian hitz egiten zen iberieraren azken dialekto bizia zela uste izan zen. Baina oro har, oso urrunera joan da ustezko aideen bila, berberea Kaukasoko hizkuntzak. Inoiz ez da euskararen jatorriari buruzko inolako teoriarik frogatu. Galdera. Zeinekin dago aidetuta euskara? Iberierarekin? Berbere edo Kaukasoko hizkuntzekin, Babel godorrean sortutako hizkuntzekin. Inongo hizkuntzarekin, ez da inongo aidetasunik frogatu. Horixe da, ez da frogatu euskara inongo hizkuntzarekin aidetuta dagoenik. Euskalki asko lurralde txiki batean. Euskara, zabalegia ez den eremu batean hitz egiten den hizkuntza da. Horregatik bere baitan bereizten den euskalki kopuru ugaria harrigarria da. Euskara, euskalki batetik bestera ez ezik, herritik herrira eta etxe batetik bestera ere aldatzen den hizkuntza dela esan egin da. Barizaku. Ebaikoza. Barikue? Ostirela. Hortzilleria. Hortzialia. Orzirala. Ostialia. Hamar minututako ikus-entzunezkoa agindu dizuegu, eta oraindik 7 ditugu aurretik. Euskara batua, hizkuntza bateratua. Euskalkien aniztasuna, hizkuntza beraztasuna da, baina euskaldun guztientzako hizkuntza bateratu bat sortzea beharrezkoa zen. Azterketa eta eztabaida ugariko urte askoren ondoren, 1978an, euskaltzaindiak euskara batua edo euskara bateratuaren egitura ezarri zuen. Une egokian heldu zen. Estandarizatutako euskara honi esker, bi erronkari aurre egiteko gai izan baikara. Lurraldearen zati handi batean hizkuntza ofiziala izatea,
eta irakaskuntzaren hizkuntza izatea herrialde osoan. Euskalduna, euskaraz hitz egiten duena da. Antzinatik, euskara, hizkuntza hau darabilen herriaren adierazlea izan da. Herrialdea euskaraz, Euskal Herria deitzen da. Euskararen lurraldea. Eta bizilagunak euskaldunak, euskaraz hitz egiten dutenak. Euskaldun guztien ustez, euskalduna, beraien hizkuntzaz hitz egiten duen hori da. Bere sorterria eta raza berdin direlarik. Euskara, integrazio tresna eraginkorra da gizarte honetan. Arrazoi honengatik, Euskal Herritik kanpo jaio eta bizierren euskaraz hitz egiten jarraitzen duena euskalduna da. Mundu osoan zehar edatutako euskaletxeak atzerrira joan zirenen ondorengoek euskal kulturari dioten atxikimenduaren adibide bikaina dira. Galdera. Zer da euskaldun? Euskal Herrian bizi den pertsona? Euskaraz hitz egiten duen pertsona, berdin da non jaio eta non bizi den? Euskal Herrian jaio den pertsona? Euskal jatorriko pertsona, non jaio den berdin delarik. Jakina, euskaraz hitz egiten duen pertsona, zein nahi ere diren bere sorterria eta bizilekua. Ahozko transmisioari lotutako kultura. Euskara kultur hizkuntza izan da eta bada. Baina inguruko hizkuntzak ez bezala, oraintsu arte ahozkoa izan da, berandu samar idatzizko mailari heldu diolarik. Hau dela eta, ahozko euskal kultura bereziki aberatsa da. Gaur egunera idatziak izan gabe heldu diren olerkiak eta erdiaroko kantak ahoz aho eta belaunaldiz belaunaldi transmitituak. Kultura honen jarraitzaileak bertsolariak dira. Bertsolariek bertsuen bidez elkarri erronka egiten diote, hitzak errimatuz eta egoki aukeratuz. Beti aurkakoarena baino zorroztasun handiagoa erakutsi nahi dute, entzuleen belarrien gozagarri diren bitartean. Gogoratzen altzarete, 10 minututako ikusentzunezkoa ikusten ari zaretela. Lau bakarrik falta dira bukatzeko. Gaur egun, euskal kultura esparru guztietan garatzen da. Baina zailtasunak egon arren, euskaraz ere idatzi egin da. Gizarte maila ikasiek zerbait idatzi behar zutenean, latina edo erromantzea nahiago zuten. Gaztelania, gaskoia, frantsesa. Izan ere, euskaraz idatzitako lehenengo liburua etzen 1545 arte argitaratu. Eta 20. mende arte argitaratutako liburu gehienak gai erlijiozkoak ziren. Hala ere, azken 25 urteotan milaka liburu editatu dira, eta urtero gero eta gehiago argitaratzen dira. Euskarak, gainerako kulturrekintzei ere garaiz heldu die, musika, antzerkia, oso iragan zaila. Euskarak arolatzak igaro ditu. Bere historia hitz egiteak, bere atzerakada lurraldeen eta hiztunen galera aipatzea ere badakar. Inongo administraziorik etzen bere sustapena arduratzen, eta erabilera zigortzeaz gain, hizkuntza ofizialetan hitz egiten zutenak saritzeko neurriak ezarri ziren. Eskoletako umeak zigortuak ziren euskaraz hitz egiteagatik. Beste hizkuntzarik ez zekiten euskaldunek, ez zuten kargu publikoetan sartzeko aukerarik. Oraina eta etorkizunari begira, euskara baikor. Baina euskaldunak beren hizkuntzari izugarri atxikiak dira. Erromatarren eta zelten zabalkuntzaren aurretik, euskarak jada partekatzen zuen lurralde hau beste hizkuntza batzuekin. Latinak guztiak desagerrarazi zituen, euskara izan ezik. Beranduago, Nafarroako erromantzea, aragoiera eta gaskoia bezalako hizkuntza erromanikoak sortu ziren. Gaur egun, gaztelaniak eta frantsesak ia guztiak irentsi dituzte. Euskarak ordea, hemen jarraitzen du. Gertakari hau azal dezakeen arrazoi bakarra dago. Euskaldunek euskaraz hitz egin nahi dute. Horregatik,
20. mendearen amaieran dena galdutzat jotzen zenean, euskara berriro indar berritu zen. Haurrak gehien bat, euskaraz eskolaratzen dira. Geldiezina bide zirudien galera prozesua geldiarazi da, eta hiztun kopurua handitzen ari da. Euskara distiratsu dago berriro, eta euskaldunek nahi badute, hurrengo mendeetan ere beraien hizkuntza izaten jarraitu behar du. Galdera. Ikusentzunezkoa jada amaitu da? Ez, esateko asko dago. Bai, dena esan eginda. Ez, 9 minutu 9 ideia daramatzagu, eta 10 agindu dizkigute. Ez daki, beraz ez du erantzuten. Izan ere, 10 ideia agindu genituen, eta 9 daramatzagu, egia. Erakusketak dena zehatz-mehatz azaltzen du. 10 ideia 10 minututan zen agindutakoa. Zerbait argi geratu ezpada, ez dago kezkatu beharrik. Erakusketak hemen ikusi eta entzundakoa sekiago garatzen du. Lehen bagoiak, euskara bat eta asko dela erakusten du. Dialekto asko dituen hizkuntza bakarra. Bigarren bagoiak, hizkuntza honen iragana eta orainaldia erakusten ditu. Irakurtzazu euskal kulturari buruzko aldizkaria Nasako kioskoan. Nasak euskarak bere mugetatik kanpo bidaiatu duela azaltzen du. Eta neurtu zenbat ikasi duzun harreragunean dagoen jokoan.